Kulturetxea 5 minututan itxiko da. Mesedez, aretoak gustu. Eder kuadro ez da? Bai. Nolako alizateke bizimodua zazui horretan? Emakumezkoak despistetan eta gizonezkoak basuran. Bai. Gaur egun ez da horrelakorik ikusten. Portoamiz zarala? Nire amama lekeitiarra zen, eta udak bertan igarotzen nituen. Txikitan, emakume hauei begira, orduak pasatzen nituen. Zure amona hor egoten zen ala? Batzutan, bai. Trainak apurtzen zirenean berak josten zituen. Orduak pasatzen zituen portukoekin hitz egiten. Nostalgiak hartu zituela? Ez. Ba, neube familiarek egitzion urti diandik ez nazela pasa, baina zarriken egoten ditzen Josetxoren tabernan. Zabalik jarraitzen du? Benetan? Gizona gutxinez urte inguru izan beharko ditu? Bai, barraren atzean hilko dela dio beti. Ba nozbaik, elkarrekin joan gaitezke. Bai. Badirudi kanporatzen gaituztela. Bai. Zer deritzozu tabernaren batera bagoa zerbait hartzea eta bertan hizketan jarraitu. Ez da Josetxuren kategoria bereko izango, baina, bueno. Venga, vale.